Nik gehien bat zabaldu nahi dudan ideia edo berrikuntza nondik kokatzen den da egoeraren azterketa batetik abiatuta, non egoeraren azterketak esaten dauena da negoziazio kolektiboa langileen tresna moduan ahultzea erabaki politiko bat izan dela. Erabaki politiko horrek utzi du negoziazio kolektiboa egoera batetan, non gaur egun gizarteak dituen erronka berriak, izan daiteke pobreziaren edapena, langabeziari aurre egiteana, ezin daiteke negoziazio kolektiboak jartzen dituen mugapenen bidez aurrera atera bakarrik. Ikusten duguna da, azkenean alternatiba bat emotiena utzi duten egoerari aberastasunaren banaketa bermatu alizateko, enplegua sortu alizateko, kalitatezko enplegua sortu alizateko, borroka baten ondorioa da, enpresas, zentruz, eremu, gaur egun akordioak lortzena edo negoziaketa bera lortzena borroka baten ondorio izan behar da. Orduan norabide horretan kokatu behar dugu sindikalismoa. Sindikalismoa ezin daiteke mugatu negoziazio kolektiboak utzitako esparrura, ekintza sindikala asnar berritu behar dugu, negoziazio kolektiboaren mugapenen gainetik ekintza sindikala bermatu behar dugu, eta horrek sindikatuak egin beharreko etxeko lanak sortzen ditu. Adibidez, garrantzitsuenetarikoak edo zenbaitek esatearren, barne kohesioa determinantea da, langileen arteko barne kohesioa eta helburu mankomunak lortzena beharrezkoa da. Horrek behartzen gaitu beste motatako harremanak edukitzena langileekin eta beste motatako metodologiak asmatziena kohesio horri begira. Beste alde batetik ere, beste gauza bat oso garrantzitsua izango da dinamika iraunkorra izan behar da. Langileek eduki beharreko dinamika ezin gaitezke negoziazio kolektibo egoerara mugatu, baizik eta dinamika eta akordiorako eta borrokarako joera iraunkorra izan behar da. Hortik lortuko ditugu benetan gizarteak dituen erronka aurrera ateratzena. Sindikatuak eskema integralago bat eman behar deu, ezin gaitezke mugatu enpresan barruko aliantza batzuetara, barre mailako aliantzak azpi kontrata eta horiek sakondu behar dugu, baina baita ere kanpoko mailako aliantzetan joera egin behar dugu. Azkenean egin beharreko prozesu honetan, eraikuntza prozesu honetan, alternatiba prozesu honetan, negoziazio kolektiboa berritzeko prozesu honetan, egin behar duguna da azkenean langileen dinamika soziala bihurtu eta presio politikoa egin. Hortik lortuko dugu eremu politiko eta ekonomikoen artean dagoen loturan hausturak sortziena, eta hortik lortuko dugu haustura erretatik sortuko dira baldintzak eraikuntza prozesu bat, alternatiba den eraikuntza prozesu bat bideratu ahal izateko.